Arriaga, Mozart jaio zen egun berean etorri zen mundura, baina 50 urte beranduago. Mende bat pasa eta gero, Bilboko musikaren patroi laiko edo bihurtua zen. Horregatik, Arte Ederretako museoaren aurrean dagoen monumentua eraikitzeaz gain, bai udalantzokiak, bai kontserbatorioak bere izena hartu zuten. Azken honek, Aldundiaren liburutegian zeukan jatorrizko kokapena 2007 urtean utzi zuen hona etortzeko.